Gaurkoan Aner Antxorena eta Andrea Gomez ditugu hemen, zer moduz? No. Ongi, eskerrik asko gonbidatzagatik. Eskerrik asko etortzeagatik. Hau da produktoraren zuzendari kreatiboa eta produkzio zuzendaria, eta pasaden astean kaleratu zenuten bideo bat oraingoz, ja baduena 3700 bista baino gehiago, eta sexismoaren eraso sexistaren kontrako bideoa dena, ezta? Bai, lehengo astean atera genuen, duela ja bi hilabete prestatzen hasi ginela, baina ja nola Sanferminak eta jaiak ja datozten, pixkat ja atera nahi genuen gazteak ere kontzientzian sartzeko. Bai, hori, uste dugu, Andreak esan duen bezala, bi hilabete terdi edo daramatzagu lan egiten, ez da, azkenan, eraso sexisten aurkako gai hori, ez, nahi genuen landu. Guretzako oso garrantzitsua da, gu kalera ateratzen garenean jaian edo dena delakoa, bai, eraso sexistak topatzen ditugula eta bai bizitzen ditugula. Eta gu jakin nahi genuen, egia zen guk bakarrik sentitzen genuen gauza bat zen, edo Nafarroako gazteek sentitzen duten gauza bat zela, ez da? Orduan, dokumental moduko bat egin dugu, 7 minutukoa, 7 gazte hartu ditugu, eta galdetu dizkiegu goza oso erretxak, ez? Zer moduz egoten da zurama, zu juergan ateratzen zaren. Batek esaten du, ez du lorik egiten, beste batek, lo egiten du lasai asko. Ez dakit, horrelako gauzak, ez? Baso edalontziarekin zer egiten duen bakarrik. Eta orduan galdera horiek bota dizkiegu eta egia da, bideo polit bat egiten lortu dugula, ez da? Eta buru asko aldatzen saiatzen ari garela. Euskeraz eta gazteleraz gainera bideoa. Bai, biak. Bai, beti saiatzen gera gure proiektua, bai euskeraz eta bai gazteleraz, bi hizkuntzetan izaten. Bai, horrek ez du esan nahi, ere euskarazko zatiak euskara hutsean egoten direnik, beti azpititulatu egiten ditugu, eta jende asko esaten digu, baina euskaraz hitz egiten ari denean azpititulatzen duzue, baina erderaz hitz egiten duenean ere euskarazko azpitituluak jartzen dituzue, ez? Jende asko horrek, ezakit txokatu edo egiten dio, eta gu beti saiatzen gara hori egiten, ezta? Zergatik ez, euskaldunok, naiz eta erdera ulertu, gure hizkuntzean ezin irakurri, ez? Eta horregatik elebitan bere osotasunean dago. Eta oso era originalean ere zabaldu zenuten. Bai, bai, saiatu gera, bai bideoa sare sozialetan pixka banatzen, baina nire saiatu gera gazteekin ere kontaktuan jartzen. Orduan, lehengo astean, Iruñeko Aldezarrean jarri ginen, aktore batzuekin, eta jo ginen, pixkat makillatuta zijoazten, da flyer batzuk kodigo QR-arekin juntziren, azkenean jendeari banatzen, eta azkenean zuk gelditzen bali mazera pertsona batekin, da ikusten bali mazu makillatuta eta dijoala, txokatu iten dizu, orduan gelditzen zera, da jendea gustora egondu zen, egia esan exitoa izan genuen. Hori da, 800 flyer banatu genituen, Iruñean 2 ordu terdiz, arratsalde batean, eta egia da hori ez, jendea, adibidez neska bat makillatu genuen, jo egingo baliote bezala jarri genuen, ere negarra egin, makillajea dena korrituta zeukan, gero beste mutil bat jarri genuen zaplazteko baten, esku baten marka zeukala, gero beste neska bat negarrez, makillaje guztia korrituta zeukan, eta nik uste dut oso garrantzitsua izan dela horrelako gauza bat, ze jende asko geratzen zen, eta izu, ongi zaude? Eta orduan beti aktore hauek esaten zutena zen, aizu barkatu, laguntza behar du, lagunduko didazu mesedez. Eta jende asko geratzen zen, eta zer gertatzen zaizu, ongi zaude? Eta orduan esplikatu egiten zioten, ez? Eta askok, adibidez aktore batek esaten zuen, nire aurpegian dagoen hau beti makillajea izateko helburu horrekin egin dugu, ezta? Eta hortaz aparte ere bai, makillatutako neska batek argazki bat atera zuen eta bere historian jarri zuen, ezta? Instagrameko historian jarri zuen eta esan zuen, ke gente jarri zuen, ezta? Hori bakarrik. Eta orduan, milaka erantzun edo galdera jaso zituen bere sare sozialetan, aizu ongi zaude, eta erantzunez bideoa bidaltzen zuen, ezta? Eta orduan hori ere beste estrategia bat zen. Orduan, pixka bat joan gara gauza ezberdinak erabiltzen bideoa ikus dadin. Zuen publikoa oso ondo ezagutzen duzue, eta hori, eta sarekin eta baliabide ezberdinekin jokatu egin duzue.
Izan ere ez da egiten duzuen bakarra. Zuek, hau da produktora, komunikazio agentzia bat da ere, eta konta eguzue pixka bat nola sortu zen, ze zerbitzuak eskaintzen dituzuen. Bai, azaroan sortu genuen, oraindik ikasketak bukatu gabe, erdizka ginen, eta azkenean esan genuen, biak gogoa dauzkagu gaztea gera da goazen aurrera ateratzea, ezta. Orduan, hori, esan genuen, bia batera, atera genuen, da ere saiatu gara komunikazio arlo guztiak hartzen, ezta, bai, diseinu grafikoa, argazkilaritza, bai, pixkat dena saiatu gara, eta hori azkenean dena pixkat puntu guztitatik hartzen dugu, ezta? Bai, nik uste dut azkenean ere gu asko instituzio eta enpresetara zuzendutako agentzia bat gara, ezta? Guk erabiltzen duguna da, gure lema edo Nafarroa komunikatu deitzen da, bai. Badakigu Nafarroan komunikatzeko arazoa handia dagoela, bai, falta direlako, edo gauza asko egiten dira, baina jendeari ez zaio iristen, ezta? Edo hori da guk daukagun sentsazioa. Eta orduan guk nahi genuena da, buelta bat eman. Badakigu Nafarroa aktiboa dela, gauza asko egiten direla, zergatik mezu horiek ez dira iristen, zein da arazoa, ezta? Orduan guk ere bai, gure enpresa barruan analisi, zentro bat ez, baina guk analisia egiten dugu ere bai, ikusten ditugu enpresa ezberdinen estrategiak nola egiten dituzten, zergatik ez diren iristen, ezta? Hori ere ari gara begiratzen. Orduan, egiten duguna da, marketinga, enpresa batek nola saldu eta nola komunikatu behar duen jakiteko, ezta? Orduan erabiltzen dugu, bai ikusentzunezkoa, bai argazkilaritza, bai diseinu grafikoa, eta hori estrategiak, analisi ezberdinak, eta gero ere bai, oso zabalik gaude, ezta? Badakigu enpresa bakoitzak behar duela gauza bat, gauza ezberdin bat behar duela, ezta? Eta orduan beti, adaptatzen edo saiatzen zara, ezta horrela. Eta nolakoa da zuen egunerokotasuna? Beti dakagu zeo zeiteko, aspertu ez gera egiten, baina ez dakit. Lana izaten dugu egunerakortasunan, biak batera egiten dugu lana, hori bai, beti bata bestearen apoioarekin, eta gogor. Goizetik, gauera arte, lanean, egun osoan zer. Bai, guk uste dugu, azkenean gure bezeroak behar baldin badu komunikazioa behar dela azkar. Azkar behar duela, eta nahi duela ja, eta nahi dituela erantzunak azkar. Eta orduan guk hori ere badakigu, guk ere bideo bat igotzen dugunean ere erantzunak azkar nahi ditugulako. Nahi dugu jende askok ikustea. Adibidez, esan duzu, bai, abenduan egin genuen Atorrator Nafarroara bideoa, 18.000 bisita izan genituen aste batean, eta guk erantzun hori nahi genuen, ezta? Egia da beste gauza bat izan zela, beste estrategia bat eraman genuen, ezberdina, eta gauza probatzen ari garela, ezta? Eta gure egunerokotasuna da, topera ibiltzea. Igual 16 proiektu batera hartzen ditugu, eta lan egiten dugu azkar, baina ongi, eta beti bezeroa gustora egotea, eta erantzun horiek jasotzea. Eta ari gara lortzen. Bai, oraingoz bai. Ari gara lortzen, bai. Bai, aipatu duzun bideoa, abenduan kaleratu izan zena, Atorrator Nafarroara. Esplikatu pizka bat, nola sortu zen, laguntza, gobernuaren laguntza ere izan zenuten, ez da? Bai, azaldu gaituzuek. Bai, Andrea kontatuko dizu pixkat igual oberena, hori ez, babesak nola lortu genituen, produkzio asunto hori. Bai, azkenean, saiatu ginen denak batzen, ez da, Nafarroko pertsona guztiak batzen, eta azkenean guk hori gobernura joan ginen, esanez, batura bat lortu nahi genula, eta azkenean beraiei ere hori gustatu zitzaien, eta azkenean apoio edo laguntza hori eskaini ziguten, hori ez da, jendeak ikusteko Nafarrora etorri daitezkeela, denak batura hori lortzeko, ezagutzeko Nafarroare bai. Bai, esan dezakegu zela pixka bat turismoa, kultura elkartuz uztartu egin genituela denak, Iruñako kale ezberdinetan eta puntu estrategiko ezberdinetan jarri genituen, musikak batzen gaitu, eguberriak batzen gaitu, familia giro hori ematen du, ezta? Orduan hori guztia elkartu genuen abesti batekin, ezta? Eta etxe askotan eguberritako bazkari ondoren abestu egiten da, ezta? Eta hori gure zenean dator. Orduan, Atorrator kantua hartu genuen eta bertsio ezberdinak hartu genituen. Trikitisa bertsioa, jotak, ez dakit, gero hartu genuen ere bai, txalaparta, txistuak, gaitak,
Hemengoak direnak, gero ere txutxini bainez, mexikarra sartu genituen gauza ezberdinak, eta dena mix batean egin genuen, eta oso zaila izan zen, baina oso polita geratu zen, nik uste dut. Azkenean izan zen, Nafar gobernuak erabili zuena, egu berria zoriontzeko, ez da jendeari, eta orduan ikusten da nola azkenean jende asko babestu zuen, egia da hasieran beldurra ematen ziela, ez da inbeste elkartuta ea nola geratuko zen, baina nik uste dut oso polita geratu zela, eta babes asko jaso genituela, eta gainera estreinaldia esan beharra da filmotekan egin genuela, Nafarroako filmotekan, beraiek ere lagundu zigutela, espazioa doainik utzi ziguten Nafar gobernuak hala eskatuta, eta bueno, jende asko egon zen, Nafar gobernuko Mamen Oroz egon zen, kulturakoa dena, egon zen ere bai Koldo Martínez, gero abaiko portagoza edo, euskaraz ez dakit nola. Baina, bai, eta orduan hori jende desente egon zen eta bete genuen, ezta egun da 20 eserleku bete genituen eta oso polita izan zen. Izan ere, hori aste batean lortu zenuten 18.000 bisita. Hori izan zen, niretzako gutxienez, uste biontzako izan zala, zoragarri. Azkenean, kriston lana ingenun, ordu pilo bat, hotzarekin, kaleetan azkenean fokoekin berotuz, baina gero ikusten genuen, da emozioa, emozioa de, ze polita galditu zaigun, super ondo. Eta enpresaren hasiera zen. Bai, lehenengo proiektua handia zen, eta horrek indar gehiago eman zigun aurrera jarraitzeko da proiektu gehiago iteko. Bai, ala izan zen, azkenean gure publizitate kanpaina propioa zen, eta horrela erabili genuen, ezta? Hortik aurrera gainera lan pila bat atera zitzaigun, orduan hori azkenean zen gure nahia, ezta? Elkartzea Nafarroa eta hori guztia ere bai, noski baietz, baina oso garrantzitsua zen guretzako gure marka ikusten hastea eta jendeak ezagutzea. Prentsan pila bat hartu ginen ere bai, eta hori oso garrantzitsua da enpresa bat hasten denean. Eta nola ikusten duzue ikusentzunezko edo komunikazio agentzien egoera Nafarroan edo orokorrean? Zuen esperientziarekin edo... Bai, ez egia da komunikatzeko moduak asko aldatzen direla Leitza pasata edo Altsasu pasata alde batera edo bestera, ezta? Eta guk hori ikusten dugu. Egia da Euskal Telebistak daukan indarrak ere asko laguntzen duela Euskadin dagoen Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen egoera. Eta egia da pixka bat Nafarroara etortzen zarenean bai bat ditugula arazo gehiago. Ikusten dugu adibidez, medio handienak edo gehien jarraitzen direnak ez direla ikusentzunezkoak. Adibidez, gehien kontsumitzen dena Diario de Navarra, Diario de Noticias horietakoak izaten dira eta baita ere irratiak, ezta? Eta ez da asko lortzen horrela gauza berriak egin nahi baldin badituzu, ezta? Oso zaila da jendea erakartzea, ez dakit, eta gero ere nik uste dut agentziek ez dutela oso ongi ezagutzen, edo ez dugula asko ezagutzen ere bai, 3 Nafarro ezberdin dauzkagula Nafarroa baten barruan, ezta? Nik uste dut ere komunikazioa egin behar duzunean, soziologia pixka bat ere egin behar duzu, eta ikusi behar duzu nolakoa den zure eremua eta non zauden. Eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu guri, adibidez ni Lekunberrikoa naiz, orduan nik ezagutzen dut, iparraldeko zona hori edo jendea nolakoa den eta nola komunikatu daitekeen hor, gero ere Iruña herrian zerbait ezagutzen dut, baina gero ere geratzen zaigu pixka bat urruti askotan herribera, ezta? Eta guk nahi genuena eta nahi duguna da dena pixka bat uztartu eta estrategiak egin denak mezu batek 3 alde horietara, mezu bat 3 alde horietara iristea. Eta, horretan gabiltza hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu guri. Eta nik uste dut jende askori ahaztu egiten zaiola hori. Esaten du Nafarroa, pum, eta nik uste dut Nafarroan zatitu daitekela asko, gero, baina zatitu elkartzeko. Esan bakoitzari mezu bat, mezu hori hartzen duenean hartu duia mezua, eta mezu hori daukanean pixkanaka elkartzen joan mundu guztia, ez da? Hori da gure ideia, komunikazioak gauza asko egin ditzake eta adibidez hori izan daiteke bat.
Zuen lehenengo proiektu potentean hori lortu zenuten, Nafarroa Hori da, batzea. batzea azkenean, bai. Hori da, bai, argi dago horretan lan handia egin genuela eta lortu genuela. Bai, jendea oso gustora, ondo hartu zuen ere bai proiektuak, ikusi da gustatu zitzaion, orduan guk azkenean ere hori nahi dugu, ezta? Osea, guk egiten ditugun gauzak jendeari gustatzea da gustora gelditzea horrekin. Zailtasunak aurkitu zenuten edo, nolakoa, edo ezberdintasun handiak ikusi aldituzue proiektu bat antolatzerakoan beste antolatzerakoan? Azkenean oso ezberdinak dira. Osea, ez dezu inoiz izango proiektu bat bestearen berdina, inoiz. Eta ezin dezu espektatiba berdina izan proiektu baten aurrean beste batean. Hori nire errua da, Esan nahi dut niri okurritzen zaizkidalako proiektu hauek. Ezberdinak. Eta orduan gero pilota pasatzen dut beste aldera, Eta orduan beraiek egin behar dute beste lan guzti hori. Ez, egia da, atorren genaukala arazo bat, musika erabili behar genuela, eta ikusten genuen guk musikaren inguruan ez genaukala ere ideia askorik, Eta ze musika sartu Nafarroan zer da horrela garrantzitsua sartzeko, eta orduan hor lan asko egin genuen. Honetan adibidez beste gauza bat, oso ezberdina, eraso sexistak, nola landu, nola ez sartu inorekin nahi gabe, ze horrelako gai sensibleetan ere kontua handiarekin ibili behar duzu, hanka ez sartzeko eta inorri minik ez emateko, eta nik uste dut honekin lortu dugula. Uste dut nik pertsonalki lortu dugula, ez dugulako oraindik jaso, mezu negatiborik, eta eragile askorekin hitz egin dugu, gora Iruñarekin, hitz egin dugu ere oinarrizko gizarte zerbitzu ezberdinekin, udalekin, gazte kontseiluarekin, jende askorekin hitz egin dugu. Orduan, ez ditugu jaso gauza negatiboak, bai jaso dugula positibismo pixka bat falta dela. Baina, egia da dokumental bat dela eta beraiek esan dutela nahi dutena, Bai. Soziologia erabiltzea beharrezkoa dela lehen aipatu duzu, eta ni ere hori pentsatzen dut. Eta izan ere, hasieran azaldu duzuenean azkeneko proiektua hori Instagramen historiekin eta hori ikusten da ere, esperimentu soziala bezalako bat da, errealitatea ezagutzeko. Naiz eta hori, agian mezua ez da positiboa, baina ezke hori ere existitzen da. Bai, jendeak hartzen du eta erantzun egiten dizu momentu horretan, zer gertatzen zaizu, ongi zaude, zer gertatzen zaizu. Nork egin dizu hori, ezta? Eta hori, horrek ere ematen dizu zuri pixka bat ere temperatura hartzeko aukera, ikusteko, jendea nola dagoen. Hori da, eta jendea piloa derabiltzen du sare sozial hori, Instagram izaten da beti gazterekiko gure bai, saiatu gera Instagram, Facebook ere bai, baina Instagram da pixka gazteentzako, orduan, saiatu gera ere bai gauzak horrera igotzen, gero gazteak ere mugitzeko, ezta? Orduan, ezakit, guai izan da, niretzako superguai, oso pozik. Etorkizunerako proiektu ezberdinetan lan egiten ari zarete orain, edo... Bai, orain dauzkagu 10 proiektu importanteak direnak, eta hortxe gabiltza, ez da, poliki-poliki pixkanaka denak eramaten, ze azkenean gaude hor proiektu pila batekin, da poliki-poliki hortxe goaz. Bai, gureak propioak direnak bi izan daitezke eta gero bezeroenak ere dauzkagu, baina gureak direnak nahiko potenteak izango direla uste dugu eta pixkanaka joango gara eta ikusiko dugu nola egin, ez? Baina bai, egia da orain adibidez 2 hilabetero proiektu bat ateratzen ari garela, ez da? Atera genuen Ator Nafarroara, urte berri ere anuntzio bat atera genuen, ituketa laburmetraia ere atera genuen, eta orain hau ez, siak eta ari gara pixkanaka ere gauzak antolatzen. Dokumental bat dugu buruan, baina pixkanaka, oso pixkanaka eta lasai. Siaken gainera oraindik ez da bukatu ere, kartelak jartzea pentsatuta duzuelako? Bai, oraindik promozioaren aldetik ez dugu bukatu, ze jaiak oraintxe datozte ja, udarasi da, orduan saiatuko gera ez ja eskatuta dazkagu, kartel batzuk, 1600 kartel jarriko ditugu, Nafarroan zehar, 800 izango dira San Ferminetan jarriko ditugunak, eta gero beste ondoko herrietan ere jarriko ditugu, pixkat, jendeak ikusi da, hau zer da, orduan
motibatzeko da hor... Ideia ere oso divertigarria izan daiteke, ezta? Ze hartu ditugu, 4 kartel ezberdin egin ditugu, bai irudia nahiko antzekoa dena, baina 2 dira erderaz eta 2 euskeraz. Eta batean adibidez jartzen du, si a que tu madre duerma tranquila, eta argazki batekin, eta gero beste batean agertu daiteke nahi duzun pertsonarekin oheratzeari bai. Adibidez, ez? 2 adibide hauek eta gero beste 2. Orduan, jarriko ditugu, Iruñean zehar aldezarrean toki ezberdinetan kartel ezberdinak. Orduan, zuk ikusiko duzu esaldi bat, eta gero joango zara bestera, eta ikusi duzu. Baina kartela ikusi du, baina da ezberdina beste esaldi bat, eta gero beste esaldi bat ikusiko duzu, ezta? Eta orduan, joango zara horrela ikusten esaldi ezberdinak, eta bueno, segun zordutan jende askok igual ez ditu ikusten kartelak, baina bueno, ideia hori da, ez? Ikustea kartelak, eta bueno, divertigarria izatea, edo joku moduko bat ere, hori. Gonbidatzen dugu jendea jolastera ere, eta bueno, esaldi horiek ikustera. Bai. Euskeraz eta gazteleraz. Hori da biak, bai. Kodigoa ere bai egongo da kartelaren barruan goian badago, orduan... Bideoa ikusteko. Hori da, bai. Igual momentuan ez da ikusteko momentua, baina etxea iristerakoan, bai, igual, bai. Bueno, eta atzerritarrek agian ez dakite euskeraz edo gazteleraz, baina ere atentzioa deitu al die, azkenean hiri osoan zehar... Bai, kartel berdinak ikusteko ere bai. Bai, egia da ere gonginela pentsatzen. Ingelesez egingo ditugu, frantsesez egingo ditugu, baina gure ideia zen, bai, baina bideora sartzen direnean ez dira zertaz enteratuko. Orduan, hortxe genaukan ere gure zalantza, ezta? Beste bertsio bat egin, ingelesez eta frantsesez, baina, bueno, azkenean denbora gabe gabiltza eta gainera kanpaina hontaz ez dugu dirurik ateratzen guk, egin dugu guk nahi dugulako, gasturik gabe, logikoa den bezala, baina bueno, egin duguna da, eta gainera instituzioi ez dugu dirurik eskatu, ez ezer, dena gure aldetik egin dugu, eta orduan hori ez, denborarik gabe gabiltzan ez horretarako, pentsatu genuen ez horrela egitea, baina bueno, euskaz eta erderaz. Urrengorako. Urrengo urtean ikusiko dugu, igual beste hizkuntza askotan egingo dugu, ez dakigu. Orduan, proiektu honetan dena zuen esku egin duzu, ez udaletxearen edo gobernuaren... Keba, dirurik ez dugu eskatu, ez errez, bakarrik laguntza, hori sare sozialetan mugitzeko pixkat, baina bestela aurrekontua 0. Bai, azkenean hau ere izaten da gure kanpaina bat, guk egiten dugun kanpaina bat, eta guk lortzen duguna, hori, jendea mugitzeko, eta gero egia da, udaletara eta bidaltzen baldin baduzu, eta gustatzen baldin bazaie, mugitzen dituztela, eta gero, bideora emat behar baldin badute, ziur asko oroituko direla eta deituko dutela. Orduan azkenean guk ere horrela erabiltzen dugu, gure publizitatea egiteko ere bai, eta ere, bueno, horrela erabiltzen dugu, ez dugu beharrik ikusten, ezta? Guk dirua jasotzeko ez horrelako proiektu batean adibidez. Bueno, orain arte, aste bat pasa da, baina erreakzioak ikusten hasi zarete, bueno, bai, azaldu zuen Instagramen adibidez, bai, jaso dituzue, eta jendeak ere ezakit zerbait esan aldizue, edo ze balantze egiten duzue orain arte egindako guztia ikusiz. Jo, nik ikusten dut, igual kaletikan joa da, jendeak ezagutzen didaten jendeak, etortzen da, Andrea, baina gidoia zekan? Baina, beti ere galdetzen dute ea gidoia zegon edo ez, jendeak ez du sinisten, ez da? Orduan, esplikazioak ematen dituzu, baina ikusten duzu jendea dakala hor bisitasun bat bezala jakiteko ea egia den edo ez, eta umei ere erakutsi zaie. Nik Donostikoa naiz adibidez, da han ere mugitzen hasia da ikastoletan, gurasoak ikastolei bidali die irakasleei, umei ere erakusteko, ze ja ez dira umeak, 12, 13, ja da azkate hor gogoak ateratzeko ere bai, orduan erakutsi bartzaie kontu zibili behar dela eta hori, bideatzekin bestela. Eta gero ere egia da ikusi dugula adibidez, 120 aldiz mugitu dela WhatsApp bidez bideoa. Gero ere ikusi dugu Facebook bidez 30 aldiz mugitu dela, Instagramen mugitu dela, Twitteren mugitu dela, Googleen asko mugitu dela, orduan ere azkenean horrek guri sentsazio positiboa ematen digu, eta egia da, mugitu dela eskoletan, mugitu dela gobernuan, mugitu dela hainbat tokitan, parlamentuan mugitu dela ere badakit, orduan ikusten dugu nola jendeari iristen zaion. Badakit ere Twitteran ikusi duela jendeak, orduan hori ere niretzako oso garrantzitsua da eta guretzako oso garrantzitsua da. Twitteran, Lodosan ikusi dela ere badakigu, orduan badakigu toki askotan ikusi dela eta hori da azkenean guri interesatzen zaiguna, ez? Pixka bat,
ba hori, eremua handia hartzea. Ze pixkanaka lodosako bat iristen baldin bazaio, ziur asko beste 10 iritsiko zitzaiola, ezta? Mugitu egingo dutela. Orduan horrekin gu pozik eta egia da erantzun asko ari garela jasotzen eta gustora, oso pozik. Eta hezkuntza arloarena ere oso interesgarria. Bai, egia da, Nafar gobernuak jaso duela ere, eta beraiek Nafar gobernuko hezkuntza departamentuak laguntza eman duela, bai mugitzerako orduan, eta orduan beraiekin ere elkartzen saiatuko gara, datorren urterako edo, datorren ikasturterako hasieran ere, hitzaldi batzuk emateko, edo pixka bat hori hitz egiteko. Horrela ere beraiek ikusten dute ikusentzunezkoaren mundua nolakoa den, beraien zut oso erakargarria den mundu bat delako, eta baita ere eraso sexisten inguruko zerbait, baina oso ezberdina dena, ezta? Eta gazteek esaten dutena. Azkenean, txikitxoek edo 12 urte dituztenek, beti erreferente bezala ez dituzte ikusten 40 urtekoek, baina bai 23 urtekoak. Edo 20 urtekoak ikuste dituzte referente bezala, handiak haiek direlako edo, ez? Igual 12 urterekin ez pixka gutxiagorekin, baina bai horrela ikusten dituztela, eta horregatik ere hori erabili dugu ere eskoletan sartzeko. Oso interesgarriak proiektu guztiak, eta zorte handia opa dizuegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko gonbidatzeagatik eta oso ongi egon gara. Pozten gara.